Gaur Idoia Rodríguez dugu platoan. Dantzaria bera, baina artearen beste arloetan ere badabil. Beraz, goazen berarekin hitz egitera eta ea zer duen kontatzeko. Ongi etorri, Idoia. Kaixo. Zer moduz? Oso gustora, aukera politaia izaten da, niretzako ere balore guztiz egiten dut. Eta baita ere, inspirazio gisa behar bada beste batzuei ere, selenesten egiten da zerbait. Claro, hori da, ez? Agian zure historia edo zure movida, ez? Konpartitzearekin, igual norbait beste aldean ikusi dezaket eta animatua, ni ere egin dezaket. Hori primeran izango nitzateke. Claro. Horretarako egiten ditugu, ez? Horrelako programa baita ere, ez? Hitz egiteko, normalean hitz egiten ez diren gaiei buruz, edo igual gaiei buruz hitz egiten da, baina ez sakonerekin, ez? Bai. Eta adibidez zure kasuan, aurkezu daitez edo zu nortzara, edo nondik zatoz, edo ze mundutik, artearen ze mundutik. Nik esango nintzateke, anitz asko disiplina ezberdinak egin ditut. Betidanik, baita ez bakarrik dantza munduan, baizik eta ere, ekarri duen marrazkia edo musika ere sartu egin naiz, baina ni betidanik mugimendua oso polita izan da niretzako, eta txikitatik, uste dut 3 urtekin hasi nintzela, mugitzen. Behar nuen zerbait, mugitu orduan. Ni hasi nintzen Hiriko dantzan, eta hasi nintzen akademia batzuetan joaten eta horrela, eta gero baita, uste dut dela 6 urteekin horrelakoa, izan nintzen autodidakta. Eta joan nintzen baita jarretan eta gauza horietan, baina bakarrik, baita ere YouTube. Claro, YouTuberen laguntzen du pila bat, ez? Niretzat asko, lagundu zitzaidan. Eta Hiriko dantzan, sakontu egin naiz, gehiago freestyle eremuan. Baina denborarekin ikusi nuen horrek ez dela niretzako polita izan zen momentu honetan, niretzat berpiztu egin zen dantza nola atera egin nezakeen nire ikuspuntua edo nire modua zure esentzia, zure izateko nire personalitatea edo horrelakoa. Eta lagun mina asko egin nituen, baina bazegoen zerbait konpetizioa ez zela niretzat oso importantea, edo ez zela garrantzitsu handia hartzen zuena nire bizitzan orduan. Ikusi nuen zerbait gehiago egin nahi nuela, eta ez bakarrik konpetitzea, baizik eta konpartitzea. Elkar guztiak zuri niri inspiratzen didazu, eta orduan nik nahi dut hau, eta ala, polita da hau, erakutsi eta horrelako gauzak betidanik gustatu egin zait. Eta gero, Hiriko dantzatik Hiriko dantzan egin dut hip-hop, egin dut popin, egin dut rockin, egin dut ere breakdance, orain ere egiten dut, eta baita ere, gauza hauek. Eta hortik ezagutu nuen Rafa Arenas, honek izan zen, honek da, orain txere, Riart konpainiako ere nire kidea. Eta honek sartu egin zidan garaikideko dantzan. Dantza garaikidean edo, bale. Eta orduan bertan sakondu egin dut gehiago beste ikuspuntu batetik dantza ikustea. Berbada, mesuren bat, nahi baduzu garatu, edo historioren bat, edo kontzeptu zuretzat oso interesgarria dena, sakonago behar bada lantzen. Eta horrek ere eman zait, nola madurez, gauzaren bat horrelakoak. Heldutasuna edo, dantzari moduan edo. Eta
pixkat ustut, bueno, baita ere, berarekin ezagutu nuen parkur, disiplina, eta, bueno, akrobaziak eta horrelakoak, sakondu egin zen, baina nik dantzagarikidea ezagutu nuen COVID ondoren. Orduan... Vale, duela gutxi. Duela gutxi. Vale, programa hau sortu zen ere, Bai? baita ere COVID ondoren. Osa, que lau denboraldi eramaten ditugu, osa, que zu ere lau urte edo. Bai, horrelakoa, izan zen, genuen etxean ezer eginik, eta ezin genuen, bueno, zauden bideoak ikusten, dantzatzen beste batzutan, eta horrela, eta nire kidearekin hitz egin genuen. Zergatik ez, konpainia bat sortu edo kolektiboaren bat. Lehenengo zen nola, gehiago izan zen, nola egin gezakegu lan elkar. Bale, nizun duten elkarrekin lan egin? Bai, ez bakarrik kompetizioa egin genuen. Bale. Bakarrik kompetitzen genuen bat bestearekin. Baina elkarrekin edo kontra? Kontra. Kontra betienek. Bata bestearen kontra. Zergatik kompetitzen dugu, hemen gaude biak gauzak egiteko eta nahi du egin, eta orduan zergatik ez, elkarlanean, ezakit, lan egin edo ideiak genuen baitere iaia berdinak eta zergatik ez elkartu ez edo... Claro. Bai, hori gertatzen da, askotan ez, dantza munduan, baina bai, hiri dantzetan edo esan duzu moduan, hode beti kompetizioak, ez? Kompetizioak, eta talde bat kompetitu, eta gainera taldearen barruan batzutan baita ere tensio horrela... Bai. Izugarriak sortzen dira, ez? Nire nintzen naiz ere txikian nintzenean horrelakoak egin izan nituen, eta hori, alde hori zitzen ezer gustatzen. Zitzen super deseroso, oza, nik joaten ez disfrutatzera, dantzatzera, gutza mugitzera, gozatzera, baina ez hemen ezakit. Bai, zuri ikustera eta esatea, bale, zuk bai, zuk ez, zuk ezakit. Bai, eta inkluso talde berean, ez, talde berean, ez duzu hau ongi egiten, ez, egin horrela, ezakiz, eta bai, egia da, horrelago suertatzen dira, bai. Badaude, como, iriko dantzan badaude, niretzat badaude nola bi modu edo bi direkzio. Koreografikoa, baita ere horrek konpetitu egin dezakezu eta horrelakoak, eta gero badago freestyle. Nik garatu dudana gehiago. Freestyle da, badaukazu musika bat, ezakizu zer, behar badan, bazaude disiplina edo hip-hop batean edo popin edo horrelakoak, edo bestela badaukazu all styles edo top styles itzenekoa, eta bertan zer dezakezu nahi duzuna. Eta bietan, batekoan bazaude bat bestearen kontra edo bi eta bi horrelakoak, eta dena da jartzen dizute musika, ateratzen zara... Eta ateratzen zaizuna, ez? Ateratzen zaizuna, badaude gauzak behar bada prestatzen dituzunak, eta horrela... Aurretik, bai. Eta gero bestea. Orduan da elkarrizketa modua. Bai, bate proposatzen du zerbait, eta erantzuten du, ez? Baina beti ez elkarrekin lan egiteko, baizik eta aber nor daukan arrazoia, ez? Edo arrazoia edo nor badaukan nola pikante hori izaten dena nola gustokoa, ez? Bai. Nola... Niretzat, azkene izan zen nola zergatik. Galdera hau jarri zen, sakonago nire barruan nola zergatik konpetitzen gara, biak artistak gara. Badago publikoa baina zergatik nola... Ezakiz esar moduan, ez? Eta gainera artea baita dela super subjetiboa, ez? Orduan, igual, bate gustoko duena, igual besteak ez hainbeste, edo bai, egia da. Eta badago ere juradoren bat, esaten duena horrela, zuk bai, zuke, empate, edo horrelakoak, eta, garatzen duzu, azkenean finala daukazu, baina... Badago gauza polita dena, gertatzen da barruan. Eta gero kanpoan lagunak zarete. Bai. Baina narraroa da. Ring batean bezala, ez? Ja. Saiatzen zaudenean bezala. Bai. Horrela, izaten da, bai. Eta al revés, garaikidiko dantzan, izaten da justo al revés. Ez dago komunitate esateko modukoa, baina badaude jendea egiten
bere proposamenak, bere ikuspuntuak, behar badan azten ditu beste arteren batzuek, edo... Biozu dantza garaikidea, bai. orain esploratzen ari zaren horretan, ez? Bai, badago nola, niretzat da nola ikuspuntua. Ateratzen eta azalerazten duzuna da zure ikuspuntua, edo behar bada beste batzuekin lan egiten baduzu, nola taldeko ikuspuntua ez da. Orduan, niretzat oso polita izaten da hori. Eta badago, ez dago komunitate bat, niretzat pena ematen zaidanako, nahi baduzu, ez dakit errefortzu gisa, edo ez dakit gauzak truke azeleraztu, edo ez dakit bizkat, hau pena ematen dit ez dagolako komunitatea, baina badago jendea, ateak irekitzen dizutelako, eta bakazu galderaren bat, edo proposamenak, edo, etorri nahi baduzu nire... Entzaio batera, ez? Eta ber... Pasa, eta gero feedback bat eman, zer ikusten duzun, edo zer ezakit berpiztu egiten zaizu barruan. Igual, egia da, duela ez asko, ez? Ari dela, bueno, badago jendea dantzatzen duena eta dantzatu izan duena urte askotan zehar, hemen Iruñean dantza garaikidea, baina egia da igual horrelako komunitate diozu edo ez egon hainbeste, ez? Igual bai hori sortzen ari dela, ez? Badago jende gehiago datzen ari dela igual dantza garaikidea, ez? Ikusten ari gara nola orain jendean nahi du besteekin lan egin, eta baita ere bestei buruz ikasi edo... Ikasi eta ere baita nola truke hori nahastu eta zu daukazuna niri asko gustatzen zait eta ez da ni kopiatu eta ez da behar naiz hobeago ez da ikuspuntu hori da. Se polita, noruntz zoaz, zergatik, nola, pixka bat nola filosofia izango zen. Nola, ze filosofia zergatik joan entzara horrela eta behar bada, pertsonalki gehiago bete egiten zaizu barruan, edo nire ustez azkenean. Orduan hori izaten ari da zure bidea orain pixkanaka, ez? Hasi zinen hori beste, bueno, dantzaren munduan, baina beste arlo batean, eta horren ari zara horretan deskubritzen. Osea, honetan ari zara orain, como maitemindu fase horretan, ez? Edo, hori nazone, dantza garaikidez pixkaz maiteminduta, ez? Bai, eta egiten dena, nire gustukoa da, nina astu egiten dut betidenik. Orduan hartzen dut, hiriko dantzako gauzak, sartzen ditut garaikideko dantzan, eta uste dut horrela joango egingo naizela, pixkanaka, eta ez dakit zeraterako den, baina nire gustukoa da laboratorio gisa gauza probatzen, eta, bueno. Bueno, ikusten zaizu indartxu zaudela. Bai. Ikusten zaizu, ez? Egia da, hiri dantzetan edo dantza garaikidan zaudeten guztiak, zaudete super fuerte, osea, ez? Eta, bai. Bueno, nik betidenik egin dut gauzak orduan, nik behar bada badaukat nola nasketa bat, esfortzua egiten nahi dudala orain, eta baita ere, iraganean dena egin dudala. Baina bai presteko behar batzutan, garaikideko dantzan gertatzen dena da, badaudela piezak 15 minutu edo 45 edo orduko piezak. Desberdina da, konpetizioa badaukazola minutu bakarra, espres moduan ateratzen duzu guztia, eta listo. Eta listo. Bai, mantendu behar duzu, ez? Bai da, baita ere, zure gorputza egon behar da, nola prest horretarako, eta batzutan ere egiten duzuna, edo jartzen badituzu akrobaziak, edo gauza teknikoagoak, errepikatu egin duzu, eta errepikapenarekin ere, gorputza prest egiten duzu. Ohitutzen da. Bai. Eta gero esan duzu, sortu zen utela horrelako kolektibo moduko bat edo, ez? Eta nola deitzen da kolektiboa? Riart kompainia. Bale. Eta hor zaudete Rafa eta zu? Bai. Eta zein da zuen helburua edo zer ari zarete horrekin edo zer nahi duzu egin? Badaude. Helburu asko. Asko. Bai, baina esan daiteke guk gure interesak gehienak joanen dira dantza bideo, gauzak egiten, guk egiten dugu ere baita jendeari, eta gure propio kontenidoak ere egiten ditugu. Bale. Baita ere egiten dugu kreazio artistikoak, non piezak edo, enkargatzen baigute beste gauzaren bat, baita ere egiten ditugu, eta ere egiten ditugu
ikerketa eta tailerrak, edo formazioak. Vale. Orduan, guretzat, erreferenteak Izatea edo, bai. bai, erreferentea izatea eta ere, ez bakarrik izatea, baizik eta beste belaunaldiak etortzen direnak izateko. Erreferenteak daudela hor, eta bertan jendea ikus dezake nola ere beste bide batzuk dauden. Ez baizik eta, badago egiten duzu, ez dakit, akademia edo eskola potente hauetan joanen behar zarela, eta gero garatzen zara, eta, konserbatorioen zara. Gauza hauek daude, eta oso politak dira, eta niretzat bideak berdan daude, zuk aukeratzeko, baina gure helburua edo gauza desberdina ere beste kolektibo edo konpainia batzuenak dira guk autodidaktak ere, etorri gara beste mundu batzutatik, elkartu gara desberdin, profesional desberdinekin eta formatu egin gara bertan, baina hortik etortzen gara eta onna gaude legitimoak zaretela baita ere, eta mostratu nahi dugu badaudela beste bide batzuk. Ez dela bakarrik bakarra, baizik eta behar bada gogorragoa da, ez daukazulako soporteren bat akademikoa eta nola eskolakoa ateratzen dena non zuk oso profesionala zara, bla, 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 bla. Baina guretzat, prozesu honek asko garatu du gure barruan, non izan dugu aukera, referenteak izatea eta ere ez izango garela bakarrik guk. Badaudela orain etortzen eta beste belaunaldientzako oso polita izaten da beste bide batzuk irekitzea. Non badaudela baita ere bideak non zuk aukeratzen duzun nondik formatzea eta profesionala bide hori egitea, ez? Orduan, guk egiten duguna baita ere da asko komunitate edo giza askoekin tailerrak edo formazioak egiten. Egite ditugu kalean, eta izaten dira doain. Orain arte izaten diren doain, eta hauek egiten ditugu ikusten dugulako jendea lehenengo interesgarria egiten zaielako, eta baita ere uste dugu izaten dela momentu bat eta tokiak non irekitzen duzu espazioa besteak izatea nahi duten bezala. Eta ere errepresentatzea nahi dutena. Edo behar bada, gaudela tailer bat egiten, ez dakit, kontakt, teknika, eta ematen dio jendea badakiela dantza egiten, eta jende ez dakiena dantza egiten, edo behar bada etortzen da beste mundu batzutatik, ez ez ikusia mugimenduko gauzei buruz, ez? Orduan, elkar jartzea jende desberdineko munduetatik etorriak uste dut oso polita dela. Eta baita ere, batzutan, egin genueko, uste dut, udatzen, iraganako udan, egin genuen tailerrak parkuri buruz, eta baita ere beste disiplina nahaztuz. Non parkur tailerretan, parkur komunitatea dagoena Pamplonan, ematen zuten tailerra. Eta hauek, badaukate, 14 urtetatik, uste dela 19, 20 zerbait. Oso gaztetxoak, bai. Bai, eta, ordurik zuten, ez duten hauek nola izan bere gorputzan, tailerrak ematen, badakiten, ez dakite. Orduan polita zen, nolak beraiek ematen diozu nola baloren bat beraiei berpizteko barruan, eta honek ematen dio gogortasun handia bere bidea ikusteko eta nola azeleratu den bere garapeneko parkur honetan nola garatu duen besteei. Bai, balorean jartzeko egin izan duena, ez? Eta gero baita ere emateko erramientak edo, ez? Gero gai izateko hori. Eta gero esaten zen alrebez. Irakaslea ikaslea egiten zen eta
horrelako prozesuak. Eta ere baita beste profesionalak La Faktoriako dantzariei ematen genien aukera, ikasleak izatea eta irakasleak ere. Orduan, zegoen bertan nola multidisciplinazio asko eta baita ere nola ikuspuntu desberdinak. Rol aldaketa asko baita ere, ez? Igual, Faktoriako ikasle bat, ez? Daukala hori esaten duzuna, ez? Eskola bat, ez dakit estruktura, ez? Jakinduria bat, eta hori gero jarri parkour egiten duen batekin, orduan, aldatzen duzu hori eta ikusten duzu. Eta nola, garaikideko pertsona batek sartzen da parkourran. Claro. Da, nola, bale, mugimendua da, baina... Oso ezberdina, noski, bai. Interesgarria. Beti, elkarteta hauetan debateten dugu, formakuntza beharrezkoa den ala ez. Eta zure kasua, esplikatu duzu ez, pixka bat, osea, badaudela formakuntza formal batzuk. Bai. Eta bide bat direla ez, baina badagoela igual formakuntza zain formala, ez? Eta baita ere, balorean jarri daitekeena eta eman aldizuna. Neri balore asko eman didate informalak. Zeratik, zuk aukeratu dituzu, lehenengo, orduen zu bazekinen norazoaz eta zertarako. Eta baita ere, jendea bertan dagoena oso prest dago dena emateko. Ez bakarri mugimendua, baizik eta ere ezagutzeko edo behar bada, bertan ezagutzen duzu zertzuren bat non batekin lan egin nahi duzu edo kolaborazioaren bat egin nahi duzu. Orduan polita da baita gauzaik eta nietzat, batzuk bai formalak egin ditut, baina baita ere informalak egin ditut eta nire ustez biak balantza iaia berdinen dago. Batek instituzionalki ikusten da hobeto bestea baino, baina niretzat asko lagundu egin didana izan da komunitatea. Eta komunitatea da niri nola eman didan gogoran dia nire ikuspuntua edo nire pertsona eta nire pertsonalitatea nola ateratzen. Garatzeko eta azaleratzeko. Badakit ere, honen arira edo pixka bat nahaste horren arira komunitateari buruz, baita dantzariak bai eta dantzariak ez nahastearen inguruan, Teatrodix Festivalean badakit orain nahi bilezaretela ez, pieza batekin, eta pixka hori ere garatzen zenuten, ez? Zegoen koreografa bat, zurentzara baita ere berarekin lanean, eta gero zegoen jende bazekin adantza, eta... Batzuk ez ez. Orduan, eta alde honetan, denak emakumeak ginen, gazteak eta zaharragoak. Orduan oso beritazen nola, belaunaldi ezberdinak. Bai, belaunaldi ezberdinak eta baita ere esaten duzuna, ez? Jende dakina eta dakina ez. Eta nola egiten duzu krokis hori, dena mugitzeko eta dena ateratzea. Badagoelako baita ere bazagoela musika. Zuzenean? Zuzenean. Orduan, koordinatzea zaila izan zen. Geuden uste dela 40 edo 30 pertsona, emakume bertan. Eta, niretzat oso polita izan zen prozesu horrek, ikusi nuen nola ere, pozamena eta nola ilusioa zegoela beterik emakume guztientzat. Eta niretzat oso polita izan zen. Eta gero baita ere irekitzea prozesu hori besteak ikusteko ez, ikusle bezala, niretzat oso polita izan zen. Zer jorratu zenuten pieza horretan? Ez da nire proiektu, Mari Paulako proiektu izan zen, nik auxiliar bezala lagundu egin nuen. Baina bertan bera, eman nahi zuena berak izan zen emakumeko energi hori azaleraztea, eta nola bazegoen, nola belleza edo polita gauza bat bertan nola bazegoela nola fragilitatea, baina baita ere nola poderio hori indarra ez orduan. Uste dut dela horrelako nola bidea eman nahi zuen, eta baita ere nola batzutan ez gaude edo poderio edo delikatu bezala biziketa gaudela
hemen. Bai, aste horretan, Eta oso oraingo momentuen bazegoen, bai. Nolakoa izan zen esperientzia hori baita ere, kanpotik ateratako beste dantzaren munduko pertsona batekin, kasu honetan dantza garaikidearen mundukoa, eta berarekin kolaboratu ahal izatea hemen Iruñan, ez, zure hirian. Aukera polita imaginatzen dut, ez askotan gertatzen, eta... ezagun nuen Mari Paula lehenago, baina honek eman zidan nola aukera baita ere nik emakume talde bat oso handia nola mugitu, eta nola bideratu, eta nola egin denak disfrutatzea, ez, prozesu hau, ez dela bakarrik nola lan edo estrikto hau, ezan berda hau, eta jazta, ez, eta nola ere, eraman aukera hauek ere emakumei gauzak galdetzeko edo, oie, nire ustez, hau, ez dakit, aldatuko nuke, ez, edo, gauzak nahi badute esan, esaten zuten, eta niretzat oso hori polita izan zen ikusi egin nuelako nola beraiek ere protagonistak dira, orduan zergatik ez, orduan ematea aukera. Bai, oso polita. Eta gero ipatu duzu baita ere, dantza dela zure pixkat mundua, baina baituzula disiplina ezberdinak, ez? Eta hori ikusi baita ere eskutartean daukazula zerbait. Bai. Konta iguzu pixka bat. Bueno, hau, errealitatean niretzat ez da bakarrik. Behar bada emakumea ikusten duzu, baina niretzat ikusten nuke gizakia. Bale, izan txeke drag. Bai, orduan niretzat da nola renazitzen edo ez, berpizten egiten duzu zure nola batzutan bazauden nola sakonean, eta gogortasun handia hartu behar duzu, eta energia eta poderio hori hartu, eta loratu. Bai, orduan, azaleratu nuen honek. Oso polita, eta zuk marraztakoa da. Osa, orduan, zuk ere, marrazten duzu, ilustratzen duzu, edo hobi moduan? Hobi moduan. Oraintxe, hobi moduan, betian gustatu egin zait, marraztea edo batzutan egiten dut gauzak ere digitalki, baina oraintxe da hobi moduan. Bai, ematen didalakor errelaxatu egiten naiz, batzutan ere badaukat nola, batzutan ere egiten dudanean proiektuak, eta nireak direnean, egiten ditut baita ere marrazketak, non azaleraztu egiten dudan, edo eszena bat, edo behar bada energia, edo momentua, edo gauzaren bat, eta horrek ematen dit nola plano gisa, hau da nik atera nahi dudana, ez? Eta batzuten ere, idatze egiten dut, eta da nola, atera egin nahi dut dena isladatu, ez, edo? Eta, azkar idazketa hau, horrelako moduan baita ere egiten dut marrazketa. Eta pentsatu duzu noizbait, esan duzun uztartu dituzula adibidez garaikidea eta dantza, eta ilustrazioa eta dantza uztartzea etorkizuneko proiekturen batean? Bai, ikusten dut, baina oraindik ez dut nola egin, ez? Nola egin, Nola gauzatu, ez? Baduzu hori ideia. Ideia badago, baina banago nola egiten dut. Zergatik ez nahi dut egin, esperientzia edo esperimentu gisa, baizik eta niri gustatzen zaidana da gauza bat esatea, edo azaleraztea, edo historioren bat, dramaturgiaren bat badagoela. Ez badin badago hori, eratzen nahi nola. Erdixka, ez? Bai. Orduan, niretzat badakitagoela historiaren bat, eta nik horrelako gauzare buruz behar bada nola, ikusi dezakezu nahi duzuna, baina badago zerbait. Bai. Orduan, niretzat da nola, badago solido. Bai. Eta etorkizunaren begira ze proiektu dituz? Osea, ideia honetaz aparte, baituzu zerbait super argi, en plan, hau egin nahi dut proiektu hau edo zera? Badaukagu 2024an El valor de lo invisible pieza, premiera egin behar dugu, behar bada udan gertu, ez dakigu fetxa konkreturen bat, eta bagaude egiten ordu bateko pieza. Bale.
antzerkian. Antzerkia? Beste gauza bat. Bueno, ez da antzerkia, zenatokian. Antzoki batean, Antzoki batean, bale. Baina guk lehenago egin duguna da kalean. 15 minutuko pieza edo 20. Orduan, guretzat proiektu hau oso challenge moduan hartu dugu, eta baita ere nola ikusteko nola ze esan nahi dugun, eta nola. Eta ze gauzak hartu behar diren kontuan. Bale, eszenatokia, eszenarioa, gauza asko, orduan guretzat nola, challenge moduan hartu dugu, eta ez dakit zertreko, Vale. Bai dago gaia hitz egin nahi dugunari buruz, bada nola gauzak, rolak, badaukagu barruan, eta batzutan hauek nola bildu eta ere destruitu egiten ditugu. Vale, eta rolak zezentutan orokorrean? Orokorrean. Oraintxe gaude momentu bat nola laboratorio gisa, orduan ez daukagu gauzaren bat nola konkretuki. Baina, ikusten dugu nola batzutan gertatzen da nola badaukazu neska eta mutilak eta ikusten duzu, ez? Bale, jazta, pareja. Eta zergatik. Gauza horiek ere landu egin ditugu edo ez dakit, ni dauka rola beti, kuidatzen eta gauza hauek egiten, eta orduan ikusten duzu, eta besteak superindependentean, niri utzi, ez dakit. Gauza hauek ere, behar bada ikusi eta pertsonaiak bildu eta garatu, eta noruntz joan nahi dugun oraindik ez dakigu konkretuki, baina laboratorio gisa, bai. Gaude hor, da DNA programan, hemen Nafarroan, eta, uste dugu baita ere deribe badaukagu Madrilen, zertamen bat, orduan ez dakigu zer gertatuko den, baina prestatzen gara. Eta, orain hasiko gara tailerrekin. Orduan, orain nahi duguna garatu da, ez dakit nola, desarrollatu egin nahi dugu beste modu batean, edo sakonago, orduan gauden orain pentsatzen, nola egiten dugu hau, zergatik hau, ze jende, ze espazio, musika behar bada zuzenean, direktuan egiten dugu, zergatik ez, gauden nola gauzak, nola lotzen, eta uste dut, oraintxe egongo garela horrela. Nahiko txo da, ez? Gehiago. Eta dago bat. Badago bat. Proiektua Love for Free. Izango da Innova Kulturalean. Eta badago proiektua hori 2024an egingo dena. Non jarriko dugu premisan maitasuna. Baina orokorrean. Dibertsitate askorekin, eta non esperimentu gisa egingo da nola performance bat, soziala. Orduan, esperimentu soziala da, non ez dakigu jendea... Hausartuko den ala ez, edo... Ez, egongo dira artistak eta horrelakoa, eta beste kolektibo batzuekin lan egin nahi dugu. Kolektibo desberdinekin, ez da mugimendua, baizik eta LGTBI, drag queen, ez dakit diskapazitate ere, baita ere, edo ez dakit, jendea batzutan ere dificultate handiak dituztenean, edo horrelakoak, kolektiboak, asko egin oraintxe bagaude dena antolatzen, baina kolektibo hauek protagonistak izango dira, eta bertan egongo dira ere esperimentu sozial horretan, eta ikusiko dugu nola jendea hartzen duen, eta nola respontatzen duen. Berbada badago horren musuren bat, dena zer gertatzen da, hau ere aterazen, proiektu honek aterazen COVID ondoren. Nola maitasuna reskatatu eta nola ere elkar hitz egiten dugu eta nola ere elkar, zori ez. Arrematzen gara, ez edo. Interesgarri, proiektu asko hor pilpilean, gainera gogotxik ikusten zaizu, hasi que a tope.
Bueno, ez dakit hori guretzat etekarri Bai, duzuna, ez? Bai? Ez dakit, Utzi, no? bai, platoko edo zen Nahi lekuten. dudanen. Bai, ze lehenengoa zara demoraldi honetan. Idoia, Bai, hasi que bai, zukin akuratzen duzu platoaren hornidura. Jarriko dut. Perfecto, a ber, mantentzen, hemen. Vale. Bai. Bueno, eta ja bukatzeko, nik baduka sorpresa bat gainera. Hau, sorpresa hau dara hemen aurreko demoralitik. Zertzaren ez lehenengoa. Beti egiten dugu galdera bat, eta hau da azkeneko gonbidatuak utzi dizun galdera. Vale. Eta da, ez dakiz zer taldeko ze kide izango zinateke. Osea, zuk aukeratu behar duzu ze taldeko, dantza talde, musika talde, eta ze kide izango zinateke. Baina ez dut esan behar galdera edo bai, bakarrik ekisa edo... Zuk pentsatu behar duzu, talderen batean, gustoko duzun talde bateren batean edo, bai? Eta, a ber, talde horretak zaudenean hor pentsatzen ez dakit, pues jo que se, Queen edo, Bai. ze partaide izango zinateke edo, ze kide. Bale, ez dakit. Ateratzen zaidana da dantza konpainiak. Bueno, esan dezakezu, nahiz eta guk ez ezagutu, gero ja bakoitzak bere etxean begiratuko du interneten. Bale. Bueno, niri gustatzen zaidan konpainia, baina ez da bakarra, baina asko izaten da Pepin Tom. Orduan, Pepin Tom taldeko zeki izango nintzateke, eski interprete asko daude, zekit. Bueno, Txe Jurado, venga. Bale, begiratuko dugu, zein den hori, eta ja, jarriko gara esploratzen. Bale, eta horrein da zure txanda, galdera egiteko, ordu zu ezabatzeko eta klariona. Bale. Eta urrengo gonbidatuaretat utziko duzu galdera. Bale. Claro, igual ezin dago erraz, eske, badago. bete pilo bat, Bai. Ja, a ver, bueno. Gorde dugu hor. Pentsatu behar dut, Bale, a ver. Baduzu hastia, lasai. Bale. A ver, claro. Galdetu egin dezaket nahi dudana. Bai, ez dakizu zein den urrengo gonbidatua. Bale. Zer egiten duen zehazki. Badakizu artearen munduan lan egiten duela. Eta izan daiteke arteri buruz, izan daiteke pertsonala. Ez osatzen duzu ostegunetan. Legitimoa da ere, izan ditugu denetarik hemen. Vale, a ver, saiatuko naiz. A ver, galdera azkarra buruan. Vale. Eske hori zuk galdetu dezakezu. Bueno, baina nik badakidanez zer galtu zuzuk, hori erreserbatuko duzuretzat, bestela. Vale. A ver. Ui, handiago, venga. A ver. Bueno, horrek jartzen badut, uste dut. Vale. Zerk ere bat izun? Vale, horrek egitera. Vale, perfecto. Perfecto, entzungo du. Pixkat basu esan dut zen ikusten hauela. Atearen beste aldean. Ole, bueno, hor dago. Primera, mila etortzeagatik, bai. Bai. Gustora. Bai, pozten naiz. Eta ni ere oso gustora, eta bueno, ikusiko zaitugu. Ja, horrengo proiektuetan, egongo naiz erne. Eskerrik asko. Bale, Idoia, agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.